txapoketan jarri diogu izena kartajoku honi, jolasian, erdi eskutaketan, ibiltze horretan, hain zuzen ere, tamalez, oraindik ere, horrela gertatzen zaigulako euskal kulturarekin, euskal hiztunoi euskal eskolan ere. Izan ere, euskal jendeak gure kulturaren transmisiorako oraindik automatikoa ez den zerbait dela jabetzen jarraitu behar dugu. Zenta berezko elementu horiek kultura gutxituetan ez daude ziurtatuta transmititzen direnik. Ez kurrikulumaren bitartez, ez da ere ahozko transmisioaren bitartez ere belaunaldiz belaunaldi. Sortu nahi izan deguna, izan da baliabide bat bertako animaliak barneratzen dituena, eta ez animaliak bakarrik, bertako ekosistemak ere. Euskal Herria hartu dugu bere osotasunean, eta egin deguna da, zazpi lurraldeei horiekin zazpi ekosistema landu. Eta ekosistema bakoitzean zein animalia ditugun ikasteko moduko baliabide bat sortu dugu. Animaliak aukeratzeko garaian, aniztasuna eta erakargarritasunean oinarritu geha, baude animaliak dagoeneko desagertuak daudenak, desagertzeko zorian daudenak, arruntak direnak, baude animaliak bardeetako basamortukoak, iratiko basokoak, urdaibaiekoak, hau da, ekosistema desberdinak, animalia desberdinak eta aniztasuna. Horrek zer ematen digu, aukera bikain bat, bai eskoletan, bai etxean, nahi gabean, jolasean edo dinamika desberdinak eginez, bertako espeziak ezagutzeko eta bertako ekosistemak ezagutzeko ere. Horretarako, karta jokoak berak joko ezberdinak ditu, eta joko ezberdin horiekin adin ezberdinetako ume, heldu, aitona monek jolasteko moduko baliabide bat sortu dugu. Ez da umientzako marrazki jolas bat izan, eta kartak marrazkisek izan eurek, baina animalia bakoitza identifikagarri izan behar zen, orduen askotan umientzako jolasetan eta animalia emoten jakien forma antropomorfiko hori galdu eta azkenien animalia bakoitza dan modoku marraztu behar zen, baina erakargarritasun hori mantendute, orduen horre honda horeka lan hori abertzen lan egiten genuen. Buelta asko mondo guz horra atzera eta aurrera, txorozkillo lan asko honda horra atzetik, aditu asko eta asko lanien, eta niri pixkate tripakonbin batzuk eragin doztiezenak, baina azkenien amaitu dugu, asko ikesi dugu, eta oso gustora amaitziak.